sinestarazi nahi digute, leia Madrilen dagoela, sinestarazi nahi digute bakarrik burujabetza zati bat besterik ez dagokigula. Baguk esaten diegu hoiei ezetz. Aukeran ematen digute Real Madrid al Atlético de Madrid. Eta guk esaten diegu ez bata ez bestea. Guk Euskal Herria aukeratu dugu. Euskal Herria maite dugu, Euskal Herria behar dugu. Eta Euskal Herria bildu behar dugu. Badakigu, hemen Bizkaian, alderdi abertzale bati, bozkatu nahi dion jende asko dagoela. Horregatik, guztioi, esan nahi diegu, burujabetzaren alde, benetako burujabetzaren alde, lan egin duten bakarrak, abertzale aurrera kauak izan direla, izan garela. Bizkaitar, o bizkaitarrek, erabaki gehiago hartu ahal ditzaten jarduten duen indarra Euskal Herria bildu da. Eta Euskal Herriko eta Bizkaiko interesak defendituko dituen indarra Euskal Herria bildu dela.